1558. Errenazimendu betean, Europan pentsamendua eta arrazoia esnatzen ari ziren garaian, Oñati ezagutzaren itsasargi bihurtu zen. Sancti Spiritus Unibertsitatea martxan jarri zen, eta horrekin batera, fraideak, jakinminez betetako ikasleak eta erreinu osoko legelariek etorri ziren. Bertako ikasgeletan, zuzenbide kanonikoa, zuzenbide zibila, filosofia eta teologia irakatsi ziren. Hitzek forma hartu zuten, liburuak eskuz esku ibili ziren, eta herrian eztabaida mamitsuak, ideia berriak eta hizkuntza ezberdinak entzun ziren. Jakintza Oñatiko harrietan finkatu zen. Jakintzak hormak eta klaustroak hartu zituen bizileku. Eta gaur egun ere, isiltasuna sakona bada, ikaskide horien ahotsak oraindik entzuten direla dirudi unibertsitateko arkupenen artean.